Nire arrautzak azkenin nik deukot granjie eta nire arrautzak saltzen die Euskaber markiaz. Euskaberrek eitituena da Euskal Herriko produktore multzo bat gara, eta eiken dune da, guk gure lana da, oiuek zainju, inguru zainju, mimau aldan guztize, eta gero Euskaberrek eiken dauena da, eruen bere zaldibire eruteitu arrautzak, bertan zeilau eiteitu, semakiz ipinteitu, eta gero saldu eiteitu, berak distribuzio eiken dau. Ados, zuek zuzenien ezin dezuen, o ja lotuta zaudez berekin, edo nola? Ez, lotute ez, azkenien da proiektu komun bat da. Bale, orduan zuk ekoizu eta bestiak saldu, eta danon artian lan egiteko, ez da? Gure ordu guztizek oiuen dako daukuz. Eta bueno, galderatxo bat guen esan dezula, zenbakia jartzeituela eta numeroak eta nola dijoa, esplikatu guri zertan fijatu bihargean arrautzon bat hartzeko. Harin esplikauko dut, Joseba. Arrautzi hartzen da nien, arrautzi eduko numerazio bat. Lehenengoko zenbakize, izeleke 0, bat, 2 edo 2. 0 da neurie, ekologikue da 0. Pentsu ekologikue eta oiuek kanpuen dabiz. Zabali daukie eta terreno guztize euren dako daukie. Landetara joen, keizpien egon, eta jaten da bien pentsu ekologikue da. Gero dau bata, eta bata da pentsu ekologiko barik, pentsu naturala, baina ez dana ekologiko jaten da biena. Eta 2 eta 3 die, ez da bienak urtetan kanpora. Osea, ez teki landarik, ez teuki ez ebez, 3 da kaixolakue. Eta 2 da, nabe barruen libre daz, baina gero ez da bi kanpora urtetan. Eta gero, urrengo zenbakizek erreza da jakite bai. ES da Espainia, eta gero da, urrengo zenbaki bize diez kodigo postala. Hau Bizkaitarra, honek 48 deuko, Arabak deuko, 0 bat, bai. Eta gero, beste zenbakize diez, esplotazioe, osea, nire grankik deuko denei bat, hor ja badakizuz esplotazioa. Euskaberrek badauko gunien, deuko apartado bat, sartzen dutzezuz zenbaki guztizek, eta esate dutzu zuzenien ze granjatako edan. Bai. Zutopa hoin zenke Euskaberreko arrautzi jakiteko nundi datorren, da zen egin duen eta nola egin duen, ez da? Hori da.